Izaki dinamikoak gara, aldaketaz josiak. Ikasten dugun gauza bakoitzarekin eraldatzen goaz. Lehenengo eta azkeneko aldiz betetzen doa gure bizitza. Hasierak eta amaierak. Norbanakoa izateari utzi eta talde bat izatera pasatzean, lehen aldiz tronpetako kanpaitik doinu politak ateratzea lortzean, gurera lehen aldiz iristetik, ikasturtea amaitzean, itzultzeko gogoa duzula konturatzean. Mila esker zuei guztioi gure ikasketaren parte izateagatik.